Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaur, Lesakara hurbildu gara, izan ere hemen Joar Oteiza dugu, 3 urte Argentinan pasa duen gaztea, eta bere esperientzia kontatzeko eta informazio gehiago jakiteko, beregana hurbildu eta galdera batzuk egiteko aukera eman digu. Beraz, ea zer kontatzen digun. Bueno, Joar, zer moduz, ongi zara? Bai, agitz ongi. Bueno, konta iguzu pixka, nor da Joar, zer ikasi duzu? Bueno, zuk erran duzun bezala Lesakarra naiz, 29 urte ditut eta ekonomia ikasi nun. Eta nolatan erabakitzen nun momentu batian Argentinara joatia? Pues izan zen pixkoz kasualidadez. Bikotea eta nik pentsatu genuen, bagenula gogoa urte bat edo kanpora teitzeko, pixkot esperientzia berri bat bizitzeko, eta baita bide nabar edo probestu nahi genuen igual inglesa edo ikasteko. Hasi ginen aukera desberdinak begira, Estatu Batuak, Australia, ez dakiz zer, eta apuntatu ginen Etxepare institutuko ikastaro batera atzerriko unibertsitateetan euskera klasik emateko. Eta, ikastaro hori ondoren bialtzen dizkizute mundun badaude irakurletzak deitzen zaiona unibertsitate desberdinetan euskerako klasik emateko aukera. Horren, iristen hasi zitzaizkigun deialdik edo apuntatzeko, eta ateri zen bat Argentinan, La Platan. Eta, bikotea euskera irakaslea da, eta ze, apuntatuko naiz? Eta, apuntatu. Eta antxe joan ginen bilek, eta pixkotze arrautuko genuen ahitzok jakin gabe, bai. Lehenagotik atraia zinen noiz Lesakatik, Lesakatik bai, baina pixkat Euskal Herritik atera zinen lehenago? Bai, eta nik uste dut dela zerbait ere pixkoten gantxatzen duela edo, astemazarela teitzen beti harrori edo biztentzaizula. Lehenengo aldia hegazkin hartu nuna, izan duzen 17 urtekin Indiara joateko. Atxak eraman ziten, bere lagun batzukin edo, inbartzuela bidai bat, eta etorri nahi duzu eta? Bai. Eta antxe joan ginen, 40 egun edo pasatu genitun, eta nik uste dut horrek irekitzen dizula, ez dakit, begiak, burua eta mundua, ez? Eta hori eta gero, Bilbon ikasi nun, karrera, eta azkeneko urtean Erasmus joan nintzen Italiara. Zema denbora? Urte bat, kurso bat, bai.
eta hor ere, azkenin Bilbotik astebururo etorri itxera, edo ja, egon nintzen Italian, etorri nintzen bakarrik egu berritan itxera, orduan, ja ere, ohitutzen zara bertze modu batera bizitzera ez, eta gero master batera egin nun Bartzelonan, eta, orduan ja, behin hasitzen zarela deitzen, gero ezin zara gelditxo. Eta Italian zazta aldetan egon zinen? Iparraldin, Milanen. Eta ze gogoratzen duzu Italiako esperientzia hortaz? Diferentia, bai, pixkot joaten zara, nik, oroitzen ez, aietu nintzen egunin, joan nintzen klasekide batekin bilek, behintzat, bakarrik ez nintzen joan nintzen norbatekin, bino, klaro, erat aietu, eta hori, hizkuntza hasteko berria, hasieran joaten zara klasetara, ez duzu deusero ulertzen, lagunak egiteko ere, non da bez, eta guazen arat, pixko bat nik uste dut irekitzen zarela desente, bai. Eta orduan, Erasmus esperientzia ikasle bezala bizitu zenun, imaginatzut bidaiatu ere Italia guztitik bidaiatu zenula, bai. Aukera izan zenula. Zein da hola lehek egituko zein xoko bat Italiatik? Ni Milan gustatu zitzaidan haunitz. Mundu guztiak erraten zigon, ze itxusia den Milan, ze itxusia den Milan, orduan joan nintzen pixko beldurtua. Eta igual, hain gaizki solastu ziguten, gero gustatu zitzaidala. Eta gero hilarren Italia osoa pila bat gustatu zitzaidan. Roma pasada bat da, hegoaldia ere bai, egin genuen bidai bat ere oso berezia furgonetan Siziliatik, así que, bai, gustora, dena gustatu zitzaidan. Orduan pixat egon zineten Italia guztia, ez? Pasatu zenuten eta ikusi zenuten. Bai, eta zukran duzuna, bai da, igual Erasmus joaten zarenin edo, batez ere erlazionatzen zarela Erasmus jendikin. Orduan, gure lagun gehienak edo ez ziren italiarrak, bai batzuk igual, bertzeleku batzuk zirelako Milanen ikasten zutelako, baina batez ere erlazionatzen ginen, gu bezala Erasmus joan zen mundu guztiko jendikin. Eta horrek batu bere alde aberasgarrik, kultura desberdinak, hizkuntza desberdinak, bino bertze alde batetik igual bertako kultura edo Italiako kultura ez duzu hain bertze izautzen, oraingun Argentinan eduki dugun aukera bezala. Eta aparte, Italia eta Euskal Herriko egoerak nahiko antzekoak direz, eta kulturalki ere badute antzekotasun bat edo gizartea bederen badu. Bai, azkenin gauza batzutan bai desberdina gara, bino igual desberdintasun handina hizkuntza, ez? Hasieran gaineran joan nintzen deus ere jakin gabe, orduan hasieran klasera joan, eta 3 ordu pasatu eta ez dut deus ere nintzen. Eta poliki gero ja, hori ere esperientzia polita da, ez? Deus ere jakin gabe joatetik, klasin dena ulertzera azterketa bat, ahozko azterketa bat italianoz egin alizatea, satisfazioa, bai. Eta gero bukatu zenun karrera eta lanian hasetzinen edo zein izan zen zure prozesua? Hor ez dakit denari pasatzen zaigun, nire krisi existentzial moduko bat iduki nun, ez? Ordura arte dena pixkot idatzia dago, ez? Aukeratu barra duzu ze karrera edo zer ikasi, denak joatzen gara eskolera, institutora, unibertsitatera, eta akautzen duzu eta barra bezen zara 22 urteekin eta oain zein nahi dut nire biziakin. Eta gainera orduan baitere, goera ekonomikoa ere ez, langabezia pila bat, ez dakiz zer, eta erabaki nun, master bat egitea. Eta baitere, nola kanpun gustora egon dena nintzen, baitere hemen egin barrin, zergatik ez Bartzelonan. Eta esperientzia hona izan zen, hizkuntza pila bat ikaskintuzu ez, urte hauetan bedere? Bai, esperientzia polita izan duzen, gainera pixkot, sektorez edo aldatu nun, ekonomia ikasi nun, ez nintzen ikusten igual sektore horretan edo lanin, egia da sektore zabala dela, eta badirela lan batzuk igual baietz edo bertze batzuk ezetz, eta pixko bat komunikazio aldetik joan nun, publizitate aldetik, masterra ikasterakun, eta nire hasi nintzen ja praktikatan, eta hori orduan izan zen pixkot Erasmus urte bat eta gero errealitatera bihurtzea, ez? Ikasi, lana, ardurak, bertze bizimodu bat, mino aberasgarria, eta gaina horrat da joan nintzen bakarrik, orduan, baitere ikasten duzu aurreko urtea izan duzen denbora gauza jendikin, bestak, bidaiak dena jendikin, eta baitere bakarrik gauza pila bat egiten, eta
bueno, denetik ikasten da. Bai, autonomia hori Bai. lortzen ez dela. Bai. Bueno, azkenean komentatzen genuna, lana etzen momentu hoberena lana lortzeko edo krisi garai handio izagon, zu joan zinenean Argentinara hori izan zen arrazoietako bat? Etzen hori izan arrazoia. Bai bikotea eta baini, biek lanin ginen hemen, eta izan zen bertze motivazio bat edo zerbait, pixkote hori, kanpora, igual ja eramitzen genuen denbora bat hemen, ez da estankatu, bueno, hau zantzekuk egiten edo ez dakitzen demora urte bat edo horrela, eta erran genuen, teba ez probatu bertze zerbait ere, eta pixkot izan zen horrela. Dun biek animatu zate, ez? Zentzorta bauze antza. Eta pixkat, joan zinenean ze intentzio zenun, zenbat denbora gelditzeko? Printzipioz hori, errandizuten bezala izan zen bere lanangatik, eta hori, da beka bat, eta zen urte baterako, mino berritzen altzen 3 urte arte. Orduan hasiera batin gure idea zen, guazen urte bat probatzera. Gainera ni hori joan nintzen ez lanikan eta deus ere gabe, orduan, pixko bat zen probatzera. Nik ez nuen deus ere lotua hemendikan, ez genuen itxerikana, ez genuen deus ere. Orduan joan ginen probatzera eta printzipioz gure idea zen urte bat egitea. Gero denborakin luzatu zen, baina printzipioz urte bat, bai. Eta zein ziren hasierako espektatiba horiek? Nik uste dut, niri pasatzen zaitela, ez dakit, gauzak amniz pensatu gabe edo itxen justelako edo, derrepentin arrautzena izan, eta guain hemen gaude, eta, ez nuen nola iaren espektatiba honitzik, eta Argentina bera ere baizen igual leku bat, Hego Amerika beti interesgarria iduik zait, edo beti sortu dit interesa, mino egiaren guartzen naiz ez nekila, ezer gutxi banekin Argentinari buruz. Eta familia, lagunak faltan bota zenitun edo nola izan zen? Hori da prozesu bat, ez? Hasieran, igual, bai duzu burua gehiago, hemen nago, ez, Argentinan, mino zer galtzen ari naizen Euskal Herrin, ez? Igual bai pendientego, edo itxekuk, edo lagunak, edo ze gauza egiten juzten, eta ni hemen, eta gaur badago ez dakiz zer, eta ni hemen. Eta hori, poiki joaten da pasatzen, eta gero eta burua duzu gehiago hor, ze irauzten ari zaren, eta ez ze galtzen ari zaren. Ez dakit, joaten da hilautik pasatu ala edo, aldatzen joaten da hori. Eta pixketa zentzara konstientzia hori eta egunerokotasun hortan zentratzen, ez? Bai, eta baitere hori, hasieran joan ginen bile bakarrik, ez erun inor ere izautzen, orduan lehenengo egunak eta hori, ez genuen itxerikan, itxea bilatu, hasieran badire, nik ere hasieran hori ez nuen lanikan, orduan, prozesu hori dena, hasieran igual gogorra egiten da, gero hartzen duzunin bertako hori rutina edo bertako martxa batxuztunin lagunak, lana, ezagitze, murgiltzen zara horretan eta hemengoa ikusten duzu urrutxi bezala edo... Alaren baizu bueltatzen zineten edo nola izaten zen hori? Ni bueltatu naiz 3 aldiz, urtin behin gutxi gora bera, epe luzena pasatu genuen hasieran, ni egondu nintzen urte bat eta 3 hilabete edo etorri gabe. Eta hori lehenengo aldia itzultzea izan zen berezia. Bai, urte bat eta 3 hilabete eta gero izan zen potentia, bai. Eta gauzak asko aldatu ziren? Ez, gero martzen zara gauzak eben ez direla honitz aldatzen, bino bai, etorri aurreko egunak eta nerviuk eta ailetu honatere eta horretzen naiz hori, kotxetik jaitsi eta lesakako usaia. Bai, emozionatua, ez? Bertze alditan igual ez dute hori hain bertze sentitu, igual epe motxagoa izan delako eta pasatu nolako hori mino lehenengo aldia izan duzen berezia, bai. Argentinara iritsi zinen eta ze hiritan instalatu zineten hasieran? La Platara joan ginen, dela Buenos Airesko probintziko hiriburua, eta dago Buenos Aires hiritik ordu batera edo horrela, gutxi gora bera. Eta zidin izan zen arrazoia La Platara ibatekoa? Bikotin lana, lehen aipatu dugun Etxepareko irakurletza hori edo La Platan zagolako, La Platako Unibertsitatean. Eta nola izan zen lehenengo kontaktua pertsonekin, bertako jendiakin, bertako klimakin, bizitzakin?
La Plata da alde hortatik hiri interesgarria delako ikasle hiri bat. Orduan, Argentina herrialde guziko ikasle pila bat joaten dire La Platako Unibertsitatera ikastera. Orduan, da hiri bat ohituratua dagona kanpoko jendia edo hartzera, eta normalin bertan dagoen jendea unitz, irekia da, dagolako zure egoera berin, kanpotik etorri delako ikastera, eta batzuk ikasi eta gero gelditu dire hor lanin edo horrela, orduan badago kanpoko jendea honitz. Eta badu mugimendu handia, kultura aldetik, best aldetik eta mugimendu handia. Orduan zure gustoko hiria izan zen La Plata? Bai, ez hasiera batin itxura aldetik, ez, igual, nik uste La Plata izango zen hiri polit bat sortu zen egunit, mino gaur egun dago nahiko utzila, igual Euskal Herriko ikuspuntutik, ez, gu gaude ohituratua, lehen igual ez nintzen guartzen, mino bai orain, hemen dena garbia dago, dena txukuna, horre azerak xetuk, basura pila bat, orduan alde hortatik hasieran igual txokatzen dizu, bakarrik gero, hartzen dizkiozu bertze alde hon batzuk edo, ez? Orduan erran daiteke giro aldetik da ezin hobia zela, baina itxura aldetik ez zelain agradablia edo lako goxua jasotzeko bederen, ez? Bai, hasiera batin bai. Eta Buenos Airesen egon zinen? Bai, Buenos Airesen indut lan, lehenengo bai eskola batin eta gero, jaurlaritzako beka batekin, orduan maiz joaten nintzen Buenos Airesera. Hurbil daude bat abertzen? Bai, ordu bat edo horrela autobusez, bai. Eta ze ezberdintasuna baritutuzu Buenos Aires eta La Platan artean? Buenos Aires da, eske La Plata da hiri handia, batxu 800.000 biztanle. Mino, Buenos Aires ja da terriblea. Erraldoia, bai. Batxu 3 milioi biztanle eta erraken dute gainera bertze 6 milioi egunero sartuta teitzen direla lanera joateko. Argentina orokorren dago agit zentralizatua Buenos Airesen. Orduan, Buenos Aires da makro hiri bat eta niretzako badu xarma berezi bat, niri pila bat gustatzen zait. Egia da gero joatzen nintzenen egunero lanera, ez izan hain bertzo gustatzen, asteburutan nahiago nun ez joan Buenos Airesera egunero bidai hori inbarrizatzen nulako. Mino bertzela da hiri bat, eske baduzu dena Buenos Airesen. Eta kulturalki aberatsa da? Bai. Alde horretatik uste dut han badutela kulturarekiko bertze kultura bat edo. Daude askoz ohituratu guk kultura konsumitzera, kultura sortzera, badago kultura alternatibo pila bat, ez da bakarrik izautzen dugun edo antzerki komertziala edo ez badago hor azpitik bertze mugimendu pila bat, gauza honiz doainik edo merke, eta ikusten da jendik badu ohitura gu hemen ateitzen garen bezala afaltzera, han jendia ateitzen da antzerkik edo kontzertuk edo ikustera. Eta Buenos Airesen da pasada bat astin zehar, dozein gauetan, ikusten duzu jendia antzokitatik ateitzen afaltzera, goizeko ordu batetan, bitan, pasada bat. Bai. Pollita izan barra egiten, bai hor bizitzea eta esperientzia hori sentitzea. Eta Argentina nola definituko zinuen klimari dagokionez edo geografikoki? Da hain handia, badakizula klima guziak, paisai aldetik ere denetik, baduzu mendia, baduzu hondartza, baduzu berua, baduzu hotza, baduzu denetik. Egiarran hain zabala da, erratzen dute, Buenos Airesko probintzia bakarrik dela estatu espainiarraren antzekoa, kilometrotan eta antzekoa. Orduan Argentina osoa, iparraldetik hegoaldera badaude milaka kilometro. Orduan baduzu dena. Eta zuk pixkat ezagutu duzu handitasun hortan ahalik eta leku gehien edo bidaiatu duzu Argentinan barnean? Bai, bidaiatu du, azkenen 3 urteetan ematen dizu denbora. Egia da, hasieran igual joaten zara eta baduzu kristongo hau izadutu, bertzea izadutu. Gero hartzen duzu horko martxa, hasten zara lanin ez dakiz zer, eta igual pixkot lasaitzen zara. Eta zaude eguneroko horretan sartua. Nik gehiena disfrutatu dutena da igual bidai luzeagotan edo 2 edo 3 aste hartu motxilakin eta kilometruk egin. Han
Karo, da, zabala, mino autobusak eta dire agitzerosu, orduan, hau niztan, 20 orduz autobusin, ez dakit noraino aietu, egun batzuk pasatu, segi, horrelako bidaietan disfrutatu dut gehien, bai. Eta zein izanen zen geldituko zinen leku bat edo errate duzula jo, hau, kanbarra da hemengo jendia hau kustera. Pues zaila, bino neri impresionatu ziten haunitz Argentina iparraldik, Salta, Jujuy, zonalde hori, ez nulako igual imaginatzen edo, hemendik izautzen duguna denak da, Iguazuko kataratak, Perito Moreno, leku turistikonak. Eta iparraldia da paisai bat agitz desberdina, hemen ez duguna izautzen, hor dago, el Cerro de los Siete Colores eta holako, mendiak kolore, gorri, marroi, berde batzukin, eta gero baitere jendingatik. Zeba, zu Buenos Airesen zaude, eta batzutan ez dakizu seguro zauden Hego Ameriketan edo Europan, jendin rasgungatik eta horrela, direlako batzutan gumino rubio guk, xuri guk eta begi urdinakin, eta iparraldin bai dago, bertako indigenan ondorengo haunitz, orduan, aditzen duzu ketxua solasin, eta jendia da bertze modu batekoa, eta herri txikiak, eta orduan niri horrek, ez dakit, hor bai lehenengo aldiz sentitu nun nago bai Latinoamerikan, edo bai. Eta hango jendia aipatu duzu pixkat, baina nolakoa da hango jendia? Orokortze bat inazioan pertsona gero, baina... Nik uste dut direla gumino pasionalaguk, ireki guk ere bai, eta ez dakit hurbiltasun gehiago edo han adibidez salutzen dire beti musu bat emanez, gu hemen iruditzen zait ukitzen garela gutxigo bezala. Bai, minimoa bezala. Eta han hori badago kontakto gehiago, gero nik uste dut ematen diotela garrantzi gehiago ere solasin egotxiri. Hemen iruditzen zait igual erametzen dugula ritmo bat edo azeleratua eta honiztan, kafe bat hartu eta joan, eta han gustatzen zaie egon, lasai, solasin, itxetako atik daude asko zirek, gu hemen atitzen gara ostatura normalin, lagunakin elkartzen gara ostatun. Eta itxe batera gonbitzeko norbait ere eduki barra duzu nahiko konfiantza. Eta han itxik dago zirekik, joaten altzara baten itxera ez duzuna izautzen ere urtebetetze bestak, ospatzen dute dena, urtebetetze bestak dire kristonak. Orduan, gonbitzen aldizute urtebetetze batera ez duzuna izautzen ere, edo lagun bat etortzen da zure itxera, eta zuk ez duzu izautzen. Alde hortatik, niri hori gustatu zait pila bat, eta horrek ere egiten du erreixago leku berri batera jetzen zaren, eta lehenengo eguntik, ari dizute gonbitzen, ez dakit horren itxera, besta, asado, bizi sozial handia dute. Orduan zuretako nahiko erreixa izan zen integratzea zure herrian, zure zonaldian jendea ezagutzea? Bai, alde horretatik bai, erreixa da hango jendikin, eta hori bire egon naizela ere bertzetoki batzutan kanpun, eta errango nuke hau izan dela lekurik erreixena edo, naiz eta urrutina izan duden, jendia agitz hurbilekoa sentitu dutelako. Eta Argentinan imaginatzu etxetxo batean edo pixu batean biziko zinela? Bai, bizi ginen pixu batin, mino zen pixkot berezia, itxeko jabia bizi zen lehenengo pixun eta goia mazitun 2 pixu. Orduan alkilatu zigun bat guri eta bertze batin, joan dira lehenengo bizi zen indio bat eta gero bertze argentinar bat. Eta behan bazun, han deitzen diote kintxo dela hemengo txoko bat bezala edo, eta parrilla, eta baratzia, eta jardina. Orduan, izan genuen suertean ikuste dut, zeba La Plata zentro-zentrun, genuen gure lekutxoa jardintxoakin, eta han famatuk diren asadok egiteko parrilla, eta dena. Eta pixkat nolakoa dire, txakarrez diferentiak dire hemengo etxetara? Pixko bat igual bai, adibidez, hemen dire tontakerik, mino, hemen gaude ohituratu gila edozein itxetan vitrozeramika badago. Han nik ez dut ikusi vitrozeramikarik, dena dire gasezko sukaldik. Edo lavavajillas bat edukitzea, igual ez da hain normala. Igual batzuk edukiko dute, mino jende gehienak ez du.
Eta hemen, ez, bai, normala da. Orduan, lehenengo aldia etorri nintzenin, pues ni mistu bila, hemen vitroceramika bisteko tarratzen mino hemen. Alde hortatik, igual erosotasun gehiago edo batxugu hemen. Bino, bueno, hor ere, depende, gure nola ginen denbora bateko bizi ginen, bueno, minimukin bezala, eta gure inguruko jende gehiena ere horrela zen mino, seguraski dagoela jendia badula bertze motatako gauzak ezakit. Eta lana harpatzea zaila da? Nik uste dut ez dela hain zaila. Ez dakit orokorrin, nik huartzen izan gure lagunak eta karrera bukatzen zutenin, gehienak ja, edo karrera bukatu aurretik ere ja ari zirela beraienan lanin. Nik konparatzen nuen hemen, igual ni eta kuadrillakin eta horrela, eta nik uste dut erreixagoa dela. Eta nik ez dakitzen bat harratu nuen, bizpahiru hilabete edo lana bilatzen. Eta bertan zertan nintzen lan? Hasieran hasi nintzen eskola batin, Euskal Etxea izeneko eskola bat, Buenos Airesen dagona, 1800 bukaera aldera hemengo euskaldunak, fraile eta monja batzuk sortu zutena, hemendik joandako immigrazioen seme-alabak eta hori, euskera manteintzeko eta hori dena. Denborakin aldatzen joan da, gaur egun da hori eskola pribatu bat prestigio duna, eta orduan gaur egun joatzen diren ikaslik ez dire gehienak euskal jatorrikuk, mino mantentzen dute euskera, kolegio trilingüe edo, eta gaztelera, inglesa, frantsesa eta euskera ikasten dute. Euskera eta euskal kultura. Da nahiko anekdotikoa, astin behin ematen dute, mino, kuriosoa nola inongo euskal jatorririk ez duen ume batek, astin behin badula euskera eta euskal kultura. Horrek ez du erran nahi, ateitzen direla euskara solasin, mino, behintzat Euskal Herria existitzen dela, probintzik, hitz batzuk, kanta batzuk, ezak zer, bai. Eta horrak bazuten interesa? Bai, nik gainera tokatu zitzaren, adin desberdinetako gelatan ematen nun, mino 5 urteko gelan ematen nun, hori zera beraien lehenengo kontaktua, 5 urtekin hasten ziren, orduan, hori, pirritx eta porrotx, eta kantak, eta ez da gizte, eta oroitzen nahi zume batek, anekdota bezala behin, galdetu zitela, irakasle diziote seño, señorita seño, pero seño, entonces, el País Vasco, ¿qué está? ¿En otro mundo? Claro, beraientzako ez 5 urtekin... Claro, beretzen flipatzen. Bai. Eta, gero, euskal dantzak ere, igual pixko zahartxegotan ere, batzuri engantzatzen die pila bat, horretzen ez behin batek lan bat egin zitela, eta erantzitela, bera handitzen zenin dantzaria izan nahizula, euskal dantzaria. Eta bere argazki bat aurrezkoa dantzatzen, eta, kuriosoa. Izan barra, zuretako ere hemendik joan eta harpatu errealitatea izan barra txokantia, ez? Ikustia zure herria dagoela modu hortan plasmatua Argentina. Eta soldatak nolakoa dire bertan? Nik uste dut orokorrin, adibidez, irakasle baten soldata hemen mino bajoa da. Eta kondiziuk ere okerragoak dire. Gero nik uste dut badaudela desberdintasun handiak soldaten artin, mino orokorrin nik errango nuke soldatak hemen mino bajoak direla nik ikusi duten inguruan behintzat. Bertako kultura nola definituko zenuke? Edo nola ikusi duzuz? Badago, erran duzuk, aktibitate kulturalak egiten direla, ekintza kulturalak, baina haien kultura, erlijioa, sinesmenak badituzte? Bai, dire orokorri nahiko katolikuk. Batzutan errango nuke hemen mino gehiago, ez igual hola jende gaztia eta horrela errango nuke, igual ja gure adineko jendik manteintzen estxun gauzak, tontakerik adibidez, Eliza baten ondotik pasatu eta egiten dute hau. Bino, gero bertze gauza batzutan, adibidez, bikote bat banatzeko orduan eta hori, nik uste dut hemen mino prejuizio gutxigo daudela. Orduan, ez dakit. Igual evoluzio diferentia dut. Bai, hori da, ez dakit. Igual espiritualagoa da? Ez nuke jakinen erratzen mino, bai, jende hauntzek, no, jo soy katolika eta erraken dizu, eta igual nik ez dakit gure adineko jendik Euskal Herrin edo nire ingurun behintzat errango lukenik hori, mino ez dakit. Eta arazoak, zer arazoak edo desberdintasun ikusten duzu Argentina nabarmentzen direnak?
Nik uste dut bat nahiko potentia da hori ze desberdintasunak dauden. Gero egia da ere, hiria hunditan beti ikusten direla gehiago desberdintasun horiek. Hemen ere, zaila da Lesaka, Buenos Aires batekin konparatzea, segurazki Argentinako herritan ere, igual bizi kalidade hobegoa dago. Buenos Airesen bai ikusten duzu, baduzu kale bat aberatsa, kriston itxik, jendia nola jauzten den zelan akun, eta igual horrengo kalin dire bilak edo deitzen zaiena, edo Brasileko favelak edo izaten altziren, olako antzeko, eta da haitz markatua desberdintasun hori. Eta hasieran gero, nahi edo ez ohituratzen zara horretara ez, baina hasieran egia da, txokatzen dizula diez, Buenos Aires kanpo aldin, edo La Plata kanpo aldin, badude kilometruk eta kilometruk horrelako auzo, txabola auzonak edo bilak deitzen zaienak. Eta orduan guartzen zara badaudela bi mundu. Eta horrek, zer pentsatu handia ematen dizu. Generoi dagokionez ikusi duzu matxismoa handia dagoela edo ezberdintasuna handia daudela? Nik errango nuke orokorrin, igual kultura matxistagoa dela, bino ez naiz ausartzen ere osotara erraten. Lehen erranduten bezala erlijioak badire gauza batzuk, errango nuke, matxistagok dire, bino gero bertze gauza batzutan, igual ez. Eta egia da orain badagola mugimendu feminista importante bat, egon diren hilketen ondorioz eta hori dena, sortu da mugimendu bat ni una menos deiturikoa, eta antolatu dituzte martxa batzuk eta jende pila bat lortu dutena erakartzea, gero egiten dute urtero encuentro de mujeres edo, Argentinako leku desberdin batin, asteburu batin, uste dut badagola dela zerbait, igual hemen mino berrigua edo, mino indarrakin heldu den zerbait mugimendu feminista. Eta gero bertze gauza batzutan, basatzen zaizu ez dakizula den matxista edo den kultura desberdina ere, ez? Guk ere igual hemen batzugu gauza batzuk naturalizatuk, eta igual baita ere dire matxistak. Hor marra ere ez da argi non dagoen, ez da? Orduan batzutan zaila da, Komentatu diguzun bezala, Argentinan 84 euskal etxe daude hortik erranduzu ez dela? Mundun badaude jaia 200 euskal etxe, 180 piko, eta horietatik 84 daude Argentinan. Hori da Euskal Jaurlaritzak edo onartutako euskal etxe, gero badaude bertze batzuk ere aparte, mino bai. Orduan hor ikusten da Argentinako diasporan indarra edo, tamaina behintzat. Eta nola izan zen, tokatu zaizu kaletik gan, eta batean arpatze euskaldunen bat, edo kusitu zu euskalduna hunditz bertan? Kuriosoa da, egon ziren euskaldunan emigrazio handia, erratzen dute Argentinaren 10% badula abizen euskalduna. Horrek nahi duran, balima dire 40 milioi inguru, 4 milioi personak badutela abizen euskalduna. Hau da, Euskal Herrin bizigarenak bilo gehiago. Egia da, karo. Eta egia da, han basko mundu guzik badaki zer den. Eta ez, igual jatzen zara Londresera eta esplikatu barra diozu nongoa zaren, eta hor ari barra zara esplikatzen Espainin eta Frantzi tartin eta ez dakiz zer. Argentinan mundu guzik badaki basko zer den eta orokorrin, eta gainera badakite ez dela espainola edo frantsesan berdina, eta gehienak erango dute, pues mi abuelo, mi bisabuelo, el abuelo de no sé quién era basko, bai. Eta bertan bizi diren pixkat igual generazioz hurbilago edo hemen bizi dire gurasoak edola, euskara hitz egiten dute? Hor pasatu zen, nik uste, emigratutako gehienek ez duten transmititu hizkuntza beraien seme-alabei, arrazoi desberdinengatik, ez? Batzuk igual frankismo garaien joan ziren, bertze batzuk lehenago, arrazoi desberdinengatik ez zioten transmititu hizkuntza beraien seme-alabari. Bino bai, pasatzen ari dena da orain, igual 3., 4. generazioko jendia
ari dela errekuperatu nahian hizkuntza hori bere atatxi eta matxik edo solasten zuten hizkuntza hori, eta euskera klasetara joaten dena bai euskal etxetan, bai etxepareko lektoretza horretan edo bai. Eta noiz izan zen olako immigrazioa Argentinara? Hor badaude etapa desberdinak. Lehenengo uste dut izan zela batez ere iparraldetik joan zena, 19. mendearen amaieran, eta hori izan zen batez ere, Gosia eta hemen etzagolako hori. Gero egon duzen bertze bat ere 20. mende hasieran, eta gero ja hirugarrena edo izan duzen arrazoi politikungatik edo edo gerran edo politikuk eta gozingatik gerran eta gero baita frankismo garaien. Eta ze indar uste duzu badutela Euskal Etxeek herrialdean? Euskal Etxe bakoitza mundu bat da eta orduan depende. Bino, badire igual herri edo hiri batzuk, igual ez direnak Buenos Aires bezan handiak, eta Euskal Etxik igual betetzen dula paper bat hirian importantea edo. Osea, jende zu galdetzen duzula kaletik, non dago Euskal Etxea, eta mundu guzti jakingo dizula erraten non dagon. Adibidez, olako hiriak nik uste dut, izaten aldela bat Nekotxea, edo, La Plata bera ere, badaude hiri batzuk, Euskal Etxik badula fama edo, jendik ezautzen dula. Eta norekin erlazionatu zara gehiago? Bertako natiboekin edo sustrai euskalduna dituzten pertsonekin? Pixkot denetik. Euskal Etxera La Platan nahiko aktiba edo izan du naiz, gero Buenos Aireseko Euskal Etxeren batin ere panderoko klasik ematen egon du nintzen, La Platan Euskal Etxeko dantza taldin egon du naiz dantzatzen, orduan hor nituen nire Euskal Etxeko lagunak eta hori, bino gero bertze bide batzutatik ere, adibidez, lehen aipatu dugun kulturain aberatsa zen, antzerki egiten egon du naiz, eta hor antzerkiko lagunakin, Euskal Herriarekin edo zerikusikan ez zuten jendikin. Eta hango janaria, edaria, matea probatu izin duzu. Bai. Igual falta motota bena. Orain edatzen dute, hemen matea bakarrik zaila da bakarrik. Nik matea beti, han edaten nuen, norbaitekin ez, errandugun bezala lehen itxikain irekik ziren, edozein pasatzen zen zure etxetik, eta timbre egotzen zuen, heldu nintzen mate batzuk hartzera, eta venga, igo, eta ura berotzen paratu, eta matea da, pixkot, oso zerbait berezia, ez, guk hemen igual geltzen kafe bat hartzeko, kafe bat edaten duzu behin, eta matea, ura bukatu arte, hor borobilan bueltan joatzen da pasatzen, eta bakotxa bere gauza kontatzen. Eta gero, hango asadu, karagia ere, desente jan dugu, eta, zakit. Diferentia da hango aragia eta hemengoa? Nik uste dut baietz, bai aragia eta bai sukaldatzeko modua ere, desberdina da. Handena egiten dute pixket sutan edo brasan errango zena? Badago ohitura handia hemen errango genuke igandetako bazkar edo familiekin elkartzen, han beti asadoa, edo ez dakizte ospatzeko asadoa, eta asadoa da hori parrillan, minoan egiten dute suabego bezala, eta denbora luzez, 2 edo 3 ordu egotzen alda aragia parrillan. Eta bota duzu faltan hemengo janarien bat erraten zenula ze bezdago hau Argentinan? Igual arraia, ez dago kultura honitzik arraia jateko, eta guk noizbenka itxin bai egiten genuen, mino ez dago hemengo aukera hori edo mugatugoa bezala da. Eta gero, ez dakit baitere urdai azpikoa eta horrelako gauzak, kapritxuk. Eta bidaiatu duzu Argentinaz aparte bertze ondoko herrialdetan? Bai, egondu naiz Uruguaien, Txilen, Bolivian, Perun, eta listo, nik uste dut. Eta zein da gehien gustatu zaizuna edo zeinekin geldituko zinen? Uruguai hauniz gustatu zitzaidan, bai. Uruguai hango patxada, hango bizimodua gustatu zitzaidan, bai. Ordu merezi du horrata ere joatea, ez? Bai. 3 urte pasa dire orduztik, 3 urte pasatzen ditun Argentinan, zerekin geldituko zinen? Nik uste dut bertze herrialde batin bizitzik ematen dizun guzi horrekin, ez? Nik uste dut bai irekitzen zarela zu,
nik uste dut aldatua bueltatzen zarela edo, eta nik uste dut aberasten zaitula. Duen pertsona bezala zuk nabaritu zuzuregan ere aldaketa hori? Bai, nik uste dut baietz. Eta oraindik prozesatzen ariko nahi seguraski, bai. Gomendatuko zenion horreiti zukindako bidaiaren antzeko bat egiteko edo Argentinara joateko bai bizitzera, bai oporretan? Bai, nik uste dut beti, kanpora teitzea dela aberasgarria, izautzeko bertzelekuk eta baita baloratzeko hemen duguna, ez? Nik ere igual lehen baloratzen ez nituen gauza batzuk, baloratzen jut orain hemen. Eta Argentina bereziki lehen erran duten bezala da leku bat hartzen zaitula beso irekikin eta hori, bizitzeko toki interesgarria iruditzen zait. Eta berrez Latinoamerikara bueltatu behar, nora guango zinen? Argentinara seguro, ja Argentina niretzat ja ez da turismorako edo leku bat, ez? Eta bizitatu ikusten bertze herrialdetara ere bueltatuko nintzen, denetara, Argentinak badu leku berezi bat nire bihotzin. Eta betikoan geldituko da, ez dela? Bai, nik uste dut baietz. Mila esker zure esperientzia kontatzeagatik eta gurekin elkarbanatzeagatik bizitutako guztie, eta espero dut bizitzan ahonditz bidaiatzea eta disfrutatzea Argentinako bidaiaz disfrutatu duzun bezala. Eskerrik asko zueri. Eta zuei ere mila esker hor egoteagatik gaur ere pila bat disfrutatu dugu Joarri esker bere bidaia eder honekin, eta laizter hemen izango gara berriz bueltan. Egun ona pasa. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.